Arratzaldeon, ikusen zuleok, hemen gauz, beste behin, 2006ko, Martínez hemengo, goxuako finalak eukiko zuez gaur ikusgai. Oine, bueno, soniduan aprobatzuk egingo itxugu, eta beroketiaz itxiko zaitxu hau zati baten. Eskerrik asko, eta, bueno, laster egongo hemen pare bat komentarista, eta hiru partida da ikusteko aukeri eukiko dugu. Oin beroketiaz lagate zaitxu hau.
Martina Xexiko, finala dago, hirugarren partidua espetakularra izema, egiten zait. Eta gauza da, kondomidien, hemen ikusten dugu akartu da, eta bost bat minutu barru, hasiko da bigarren mailako lehenengo finala. Hemen ikusten duzue jator batzuk, Jose Batuna eta Aitor Borge egin kinela. Gaztau, eskuzalotik irubi
gehiago da. Boketen dana, opari bigarra bat zuzutu. Gaude, milika, ikusueza, sartzuren, gozara bat, kamiseta bat, eta gugaren izan bat, beroketiak nahi zuztu, abitu gale, ere un partidu. Ez duzuk horri, sosketago. Zari Arratzaldeon barrio Martina Xemengo goxuan finaletik. Hemen gaur, lau hiletan jogatu da txapelketian finala dugu zurtzen momentu. Hemen iruza pelotari zeia beroketi egin de, eta bigarren mailako finala honetan zego da. Gaur ere zendok eta menen iron duen, gaizkalak, txapelketan parte hartu, gaina txapelketan orain baina, eta gaizka, zelago zetiko finala iruzteko. Txain, Hemen ikusten duzue, bigarren mailako finalari partatu da finalarizen, gaur eken txapelketan izaino. Hemen, Borrizko, Aitzora Bintua! Bere, Bizkarzan, gaurkuen eta txapelketan zuten, zein da bera, Argina Xemengo pelotari Bizkarzan, Beñat Atano! Eta bikote urdini 6 minutos alde batek edo pelotari ona nahi Marinako bera, Agorrixa! Eta beran Bizkarzan, legozue gainera, beran egozue
Eta pelotari segurue, Gandisa! Bueno, epaitelaetan zein egizoa, Peño, Montxe Xavier, estako da. Txapa gora. Eta horrek usteko zegoen, gole egiteka. Bueno, ya gano que España partido. Bueno, gaizka. Ja, hemen jente asko da. Listo. Bueno, ja hemen ikusten dugunez gaizka ja. Pelotak ya saki, Saki Lucia. Ja, gaizka, zein zelan ikusten du partidua? Bueno, papelan gainina, partidu irekixe, berez gorrixek izango litzake zakurtxu bat, favorito, betiranizio geixa, atano baina lehen begazeta zaztu gilitzatu pelotan, da normalin bat nerbitzuko beto kontroladiko leukesa, eta anikoa beba, puro garrot. Haue nervioso pintxik atxe izango da. Baina urdinetan, berez Joseba Gandisa, sekulo zurizko jantzi baku daukeu, horreun parte hartu da den gutxenetako sekulo pelotan ez da jogatu torneoik eta esebe, eta horrek bere pixu aukileik. Naiz da bere lehen gozute, naiz da gaizti izen, baina kanponato oso nahi da lehen gozte galtarrak, diretixe ikusi mirro, a ber, zelan sartzen den partido. Gandisa, berez bastante, zera, bere buruan, azte zenizten, jokalari bada. Gaurko partidun, aber zemate baztertzen da den. Baina bai, Gandisa naiz da pelotan ez ibili, futbolin bebilitxeko da, portero jokatzen da, pente aurri jokatzen. Bai, apostu produtzen. Zaketantu da nuke. Hor kortadan ataten dau normalien, da mingo eskaitzen. Konfigurazioen zailo bat egizio, eta... Ontsi. Hori. Zazken bide batera eta akatzen bat edo beste itxen bat, sentitzen baina. Usa, bona. Tranquil, sorry. Pelotaka agarra. Kobrau ez dago itxen da, kobramola agarra. Exigen fixas, pues. Oi. Hartu abi. Arrezietan alegindu da Markel, baina oinduan. Honek bentaji lortzen badabe gatxe, ondo da boltimo. Ondo, pelota agarra.
Bertan okezen zitu buruaz, zabil guztora, baina, bueno, polizia gara. Ez da bila, Buruaz izetzen dugu, momentu zondo da, seguru, eta... Hunde pelota gara. Gaur gandixak lan pilu emiko da. Ya se la han doinado, joder, para proteger. Hemen egin duen, ondia sartzeko zuekin. Ne, kago eso. Hunde sake dautza... Mancha, para que Miñasko itxin dago, aitzoletan. Zain, tantadora sastuaz. Zama doi, guzti eta guzti. Bai, gorrixe gaur. Bai, aparkatu, Bueno. Listo. Markatu izkusien zule, gontxe ya arreglago, markatu. Eta falta izan da, ikusi gau ya. Ani. Gatu ez du, nivel ez dago izan. Oga izan. Ikesi egin dugu lan. Ja egun urti beba itxuk eta. Ikesi egin dugu. Urbinek partidu juti espada denai marke egiten sartu dira jozen. Espada sartzen. Asuntu balta. Arra pelota oso marka. Eskertuko eta lo balta. Horatu zei, digo nazen. Bueno, Andixe estua. Beñate, gustora. Era nervioso da. Gaizka. Lehen beran nahi topa botero eskin da. Aztie darra motela esan da. Bai, Nervixuk auki dauz, baina kantxan emeten dago kalmeti lortu da bela. Hori da. Gero baina, partidun tanto jugatu ala tranquilo itxen da. Ba. Gandixka. Adorrixa, marina de churros. Vuelta, buru. Errepikapen ikusi. Haue, Jontxu esatenak markatu, ostia, egun da baten ere, zema bez? Ez, vuelta. Vuelta. Sei baina. Sei, bai. Jontxu esatenak, audixut onden zuten bada, txartu esati dugu, tranquil, Ja, hemen zaituko aldanik eto. Beste sake bat. Venga. Nagorrixe badoiez. Seguro, ibili diba honek egun arte. Txapelketa oso zierre ondo ibili diba. Gandixape partidu gogorra jugatu dauka, hori eskumie itzelan eluko finala.
Ja, eskumien karretan hau zitxauki dauka. Igual egongo da. Atzeko zulote, eruen. Hane, aditua, hori da. Gorrizek etxetik planteamentu garbi ekarri da. Peloti atzo garrike gorrizik da. Bakixe, minen nun dauen da. Bueno, pelota zeharra. Atano, komodo ikusten, erosoa jatano. Gorrizek eure da iniziatiba egiten da. Ez da, forze guen dira. Urdunek ez da lortu forzetek esatano, esan itu. Proba bisauri aldatzen. Hala, baina ondo da ez da? Bale. Gaizka, hurrengo partido baino luzio izango pa? Segurua bai. Hauek ditutxera. Euren rekorra tragitzea. A ber, bizi guztia mentxeko gazen parte galdu garen asko. Bai. Hori handitza. Atan emotze, bai soltu behar. Majatu atano. Ahora. Hori egin. Zela sartu anitu da, baina ez dut zer lortu. Ondo gandixan. Gaizka, hemen, izena goxua, baina goxue letxez, Goxua hartu nintzen da, ezta? Goxua, pelota barritzean goxuan ez du ezer. Horri... Oindala, bidazte etorri zan, bizi guzti pelotan. Antxia eta eskutik etorri zan. Goxua salako, baina eskuizek aporte gozan boltan, Ratxi apurtzi derrigorra sala. Bueno, ointxe, hemen beste etorkizuneko pelotari baten haitxek idatzizte. Entzun haitxen dala. Itxuren entzun dala, ordu joan mendik aurrera, ja, tranquiltxua ebili. Bueno, hemen... pelotarixe. Naku edo izango da. Bai, urbile kanpora da. Derrigor gatu biben partida. Dinamiki apurtu. Naku edo. Bueno, bigarren partidan horretik Ardaue mundiala. Eta kanizekide eure jotena. Saque tapo. Anitoa kortan ataten da benez Markele aire sartik gatxo bera eta momentu zea. Hemen gaizka honek etxaitzeko. Honek ez da bizela etxaitzeko. Adorrixa gaztik untxe lehen dut bai, mekabu inozazu eta suspertzen den.
Beñat lehenengo zuazako erreixa gainen. Hortxe Hori hobeta. Hori be, gerretza izaten? Zai, markele demon itxotze bizita. Beratzi te da. Ja, leheno tanto markan mirotzau. Ia ontsetak adatxo itxi gortzen da. Aquí Ongo erunde Beñatek. Horbe, frontoie muku beteta, Bai. Hiru be itzela da, etxetik kanpora egoteko gogu esartzen da, eta etxetik etorri. Olako birma zexingatze izan, Agatu gara, txarro. Un plastic brillo motote pelotea. Urti begira, hasi ezkero. Honeke, gaztiena bera aldia izango da. Bai, Marke gazti izango da. Dana gazti, gau begora goiza, sorry. Atzotek izan zuen. Sorry, hemengo filak hori, enten hau izantzak reserrobi Ondo peloti baztertute, eta galdu izan. Ez hau zapa, berrota beratzi urteko hori, hau izantzak. Bera hau zapa? Gorri. Anto gorri. Hara guztor txatu bebe. Amarreta bat. Kineli erdixena sartetik atxe gonda, ez da besta nik uingu lurratuko zanik. Haciendo que se la haga ya, partido la que decimos Sanipa. Edo apurtxu bat gorri zenalde esangonean, baina hainbesteko aldia zenean pentsetan. Asko eus, Baina gorri segentzea, torneo esan zier, erretzire bazten hasi dizenetan ez da biela lortu kontra izi remontetia. Baina bai hau dira jare bat partido apur bat entrevista dut hasi dizenak eta irabazten. Baina kondientu a favor honek gorri zere ondo juten dira, amaiera. Atanok, hasia lehoko niñek ebe bizikletan erreza dutela. Sin pelotan bebak izulan dan. Danak urte ez da benin? Adorri xapabi nahi zen, mobidu peloti baina. Han eta... Aixo, liau, aldabena. Aldan inien Amaika garra izango hau gorri xeto, ez da? Hori be, txak, apuntuan mikau. Aixe. Bueno. Ja, Beñat handik ez egin joan gu dira. Bai, nazta utxuna Beñat. Beñat egidon. Beñat goxina, baina dira bueltaka. ezin egon aukoan. Bai. Garra, dejari,
Bolei kanpora buena. Eta... Nada, pipa dago peio. Azkenengo, Sarmanti pausatua. Sarmanti pausatua. Ba. Lehenko ikusi nahan Euskal Telebistan hori zer bat. Ikusi Lasoni basa. Javier, honek... Hasi zinen ba esan bat, danak, bote pronto, esaten ziketa. Gero batzuk eurek mentau edo sortu esan. Sortu biarriz ez itxuela. Bai. Berak asko sortutxu. Gudanak alrebez esan baina... Txapia itxintxia, dozta itxintxia deitzu zelata, horrego. Txintxea, hori gutxe zara, baina no izota, Mozaren burutik. Kartzela gute bezer beste bier beste lan. Garra! Mala, ez da? Tekniki mundiala jauko, baina... Tekniku fallau? Gehar bat, ia... Txain, bigarna ez da? Amabitxe bi. Eta galtego bat anau, eskerraz. Ahora chaval nasto ya ya baina. Baina que mosto eta baina zapapera. Zapapera joa. Sake ogorra, zaten eroskinak. Sakea izan. Bi aurrelari zedabiz, kortadan arrata. Bombo bare, kortadan da hemen. Vale, Apurbat. Kanpora anitu. Homene gaizkatan jaten du bidakoela. Bai, hau, zein bizikletan, adorri segulta jabek erdigaldu. Ai, osea, Lehenengo laure ditu batxenak eta. Lehenengo laure ditu batxenak, eizu ez, ja? No, ikuilelako izarrotan paradusak, Itxo, fijauna, gandizak eskerreko taku kendu. Guantia asko batzen dabil kanponato guzti, da eskerreko kendu. Bueno, pelotie galdu dira, horre jendetarta. Hori amene izan, Txea, zixio beteninera guztiko zueta, zema jente hau. Adorrixa berapetako bixe kenduko, nengo beldi aldixen, aprobetxeko seguramente kentzen. Eskuz neiz da apurtu, hile do bizi, gaurko partioa, berezik apurtu, eskere rekupereu dugu. Txaben, ikusi aixo, nintxe teni batu da.
Nire ikusten zuen ez, bastarra. Gandixak ez duz da, Amairute bost. Hemen tanto que miñan iketxu, Bueno, zazizema. Ia. Gandixak partiotik atatik nahi gala. Egaizka? Zen? Batano, nahi txera bilela peloti bagatzen, edo jauzi txera? Ez, eskapa, horre, jauzi bat. Oso da. Durak zuen, hau ez bezarra. Apurka-apurke bat ose urdinak. Garbi, seigar nahi da, ezta? Ventaja ondixak hori ez, baina hemen despistado ezkero espliketi elorri aurreko mese paso dagoa. Hemen despistado ezkero besti entrar. Golpe. Argiñan hori zen dena, ego hilo, no van a decir. Sortu garren, kuarren, paretin pegaute. Bueno, tantu egorri, eta... Amaro da, zei? Gaur historia handik ez da hongo, Berez torneuko parekak urten zienien, papela ganin pareka klaru, hause borri zen azan. Sobre el papel. Baina, bueno, gero torneu luzida eta demostro enbierrezetan da. Baina, moten da pronostiku bete dago bizela momentu zen. Gero, adorriza handizape, oso pareka adorritza. Gure finala. Gure ez egitzen euren egune. Baina, Gandixa bezala bordu da bela. Gandixa ez adorritza. Gandixak eskuman aurrekoen, urru bat sartu izan da, eskuman eta hori guzti zonda. Kantu, urde. Pelota agarra benda. Irumbe. Ya, arriba envía dicho baina. Físicamente topera da, entzak bizkorrak ingerra nahi doztea. Horrek ez da gure mon, garriko mina eta belaunek dut. Hori ondio, bol. Gero etxo ez darriko mina, ia bizarrezeko onburu goiz. Eso bien da, hoixo gizeko. Ondo grusoro, baina kitxua jota. Torneo zier postetan daute, eskara daute kruzatia marketa. Egun behar, berba nierri zuten naulanetan zoro. Ara, zierra. Bueno, bada partidu ondio. Sortu bai.
Bueno, oinonek atzentxo hartzen da usan ditzen. Bitxo hemen zauen. Zema pako da. Hemen ikustu zuen lez. Enti frotoi anatzen be ikustu zuen. Ja, Tumas. Grada anatzen be, enti YouTube ikusten, no? Frotoien ez taleko egita. Hemen pelota dixe barrio, gaizka, haue lan mota. Ikustu? Hemen ikustu zuen, haue, bizeria ikustu zuen, hau da, antolatzaile top. Tesorero deitziko zen. Tesorero, diruzain. Gaitxo bitxea izan, diruzain. Ekarrik burbotila. Marke lehenguen bera jokako. Txintxi ego dago azkenin beba. Txintxi. Bai, apur bat. Txintxi, agarra bateko makinia. Bueno, horretan anaitxa no pesari makalak. Ni tranquilo no. Amen. Nervioso da niko zilek esan txintxi, Habe, nervioso. Hori apur. Ja, handixa. Dena, partidu neteran sartu dira. Bai. Hasieran sartu dira, final esti. Eriko bendu baina, ja. Tanto, azkone aldiaz. Hori da, Joseba. Anitu abe, seguro, jokazten, izera bota. Aniutak eutzi egin dut, bat gorado. Bat, lehen atakien faiadora. Atano peko gorretxo zanitu da. Bat amata egiten da zeutzen. Zun seguru. Atzera eta besti faiadora. Atano, raro, ireitzen eskogatzi, ireitzen. Zer tarixea, ba? Bai, baina las malas lenguas esaten dabe anaixak elkarren jokatu dela idez, da azarretu izi euren artien da esabela eba bakatxara bera Azarratu nahi. Azarretu, ari bada kompetitibo gizenera, barrozik, da nahi, ez ba alkarri gule geston bat, da kartu hartu. Ba, zeue azken laun. Txapagan jero zuzun. Laun artean, gero hemen nire biztan nahi galdu da. Bai ba. Hemen galdu Hariketa galo, bena, adorrik, marru, Amigo. Publiko horretik edo.
buelta moti ez ba nahiko ez da. Bai, herriko frontoien hori beti olan txikizio da izta. Hostie bada, asia trapeta. Elizpi jokatzen ez da, bai? Hemen bardenare, bitxo horre, ikusi oso apoiotu adorri hori esakitateko, urdin duna. Horretzen diko, hori koskia errapeten dana, hori bai. Ez da, errezerreko, Hora, ubitarra helduga, ero? Gero, seguro. Ea razón. Hasta txarrari da. Baina, niko heldu. Anitua, hankak, bo. Bizkorra. Aleño bai, Pelota sortiko. bueno, Bai, ama sortzera, azkena. ama sortzea. Hemen ez diztea guri, hemen esto gerreza, Esto, ikaina, sextako partidu peitzaitzuko eta zartetik, Inelak, partidu, ota marra, ota mauzta. Danak, ez da, demara, que maneja hauen sonidu, ebeuri eta bekanpoku, dana ezin da. Hemen honena, jentik imagine kasu itxi, da guri alek eta kasu itxi. Horre, betxi gordaz, Harmony Music eta horrek. Harmony Music duk, Hori ez da nire pokako. Barrixe, Gordaz, kantak edaz, doan. Tipo horrek, horrek ezin esan, horrek. Ez tozko epagetan. Baina, doan kanta gana jasagor. Oize, honetan hoxe, tak, ebini musikatxu, honek, Kate Perry da, Hori musika benten dut hori. Entendi du? Gatibu indukatarren esan guat, Gatibu, ja jubila bako, na? Arrete daizua, Era launek ez izena ibinitze, Aitzol Martínez. Anika, azkena bezkaper, guztiz konformatu. Berune, mira, Glenako, komentari Lene, ire familixako bat aztopa uno kasualiadez, eroskin. Da, galetuko zata, anai esetan da, zelan, da, ez uste, hastie, apur bat luze joatzula. Bona, nervioso, ez da. Nik pentsu baino tranquila hartu hastie. Bai, da urdulitasunek eta bai hori izan badin, baina bueno. Tranquildu bat partidureko eta oso bat. Ja, semi behia torrea, ja, zoritxonak emota. Berez, apuntau zineten dano jotzu egun favorito lez. Papelan gainin, berez, ikusitxe egu esan paregak eta adar jote asko, entzun birri zezuz be bai, ire bazi ez pasen olakoik, baina ez dut dana errez-erreza dizen, baina azkenin belortutxe posik. Bai, a ver, pelotiek nire multamolik etxo. Favorito urten erren kantxan, Ibuli be iepetxu ies anexas kolaztenuan eta favorito modun urte gendun eta semifinaletan kalera ginen. Horrek ez da nahi izan favorito izenarren zera partido batera semifinaletan da kuartosetan da edo eta zeulik edau. Da betxu ies baina urten ondo liga parega modun da kombinazio ondo honein deula azkenin lortu
Datorren urtean da badaukezue berbainde irabazi ezkero gora juti aprobietxa edo ikusiko da edo... Bai, de momento, a ver, zeuek esatu zuen gol. Bigarren mailan irabazten da denak, primeran... Pues es primera jogatzeko ia. bai, a ver, zeuek esatu zuen mogen, segundan irabazten da denak, lehenengo maila jogatu bida, hori klaru da. Baina... Pareja iguala izan ezkero, bai, gero... Bai, pareja iguala izeteko intentzio edukau. Da, txen. Da, hoxe, baurren urten ikusiko dut, primeran jogatuko dut, eta sobre la marcha. Partidos, orten modun. Gutxi irabazieko eta gero ongoitxo. Eskerrik asko. ¡Hombre! ¡Vamos, Chirloyer, grande! Grande benetan, ikusten zuen. Ja, hori bizkitaketa. Hori ikusten zuen. Umi, saludau. Chirloyer, conocido en el mundo entero. Ikusten zuen. Bueno, oine ya, porque kantaura aldatu. Eta horre gauza egin dituzta. A ver, undi... Música. Ja. Música. Ez nahola. Eta bestetik. Txirloi. Eta... Uriza. Ja, oine kantaura dugun ez da namaitzen. Musika da ez nahola. Aurreko edizio bisek irazitxu ez da. Erazitxuenak eure di. Musika da ez nahola. Pilotari oso seguruek. Eta, bueno, oine beroketia ez lako zaitxu hau. Horan geupe deskanitxu bat egu, musika pixkati bini eta ontxarte.
Ikusten zulo, minutu bibarro hasiko da lehenengo mailako Marginal Xemeingo 2008 amaitzen da Josibako finala eta gaurko finalien ekipa guztietako txapeldunak eta ez nola Marginal Xemeinen giputxek ez zauzutegu Agirre. Bai.
Orduan, musika eta ez nola, alde batetik eta bestetik, Zirloie, el gran ídolo de masa, Aizka. Finik, nahi duan Bai, Txirloie mundu guztik ezautzen dago, ez dakit zela lehitzen dagoen, baina hemen leha Artibai guztin, jenteki txigongo da, ez da bene ezautzen, gure Txirloie. Gran Txirloie. Bai, baina ez bera da garrik. Bai, familixi ebe, bai. Eran haitxe zan ez famoso, haitxe, Baina, aurrekune neu galdetu notzen, baina hainbeste jente nausik eta bezala ezautzen zaitxue bata. Ez dauzten izena jopa, bizi guzti markinan pelotan entrenetan da, geroa haitxitzen bide maiona juten ditzen da, sardanak musik jokatzen han egotezin. Danekin berba eta obantxik, jopta, edabelat, tanetako jenti ezautzen bada markinen. Hombre, jokunda beti aukida bareke. Aitorra gerra porta. Ja, antolatzaile nozitzen bat hau. Arti bat, eurezen gazte. Bota zuri. Egon segundu bat, Hemen leku etxekixe, Ondo jakea. leku etxekixe, kamari airatu zuen. Hortxe, hemen kanpo zoizunok hori zilioi. Hortxe, bestela. Ez da izan, jote bat? Atzore, aurratxoa. Aurratxoa? Aurratxoa. Vale, listo, bai. Bueno. Listo. Aurreko ekitaldiak eurek hartu zuen. Orduan, txalo berbala zartu da. Publika, alde bat ere, txalo berbala. Bere, bizkarza, pelota dutzen ez da dena, publika bestu dutzik egin. Bizkarza, aletunez, txalo berbala berazta. Bueno, eta ez nola ikusten txalo bero bat egunutzat, eta zabizena, ez nola haitxe izendara izan eta lanzat, ez nola, haupa ez nola, eta besta berezitzen duz, el grande, único, inequiparable, inigualable, formidable, Txirloi. Eta bestetik, makina xerako zemine, utazko pelotan egiteko, zairuen, gainera, gaur errebotera ya pelota batu dugu txoko. Txalo beroa, dueta! Bueno, markatu, oie barkara. Eta, bueno, hoy premio kono Xabie, eta ia zeinen Gorre. Gorrezko. Muy buena, no la guitarra. Ya la partida se disfruta. Ba, ez hau zen zorion, bi urte, da urten jokatu da esan dara gire basotxeat, gure ditutzen. Kontok egiten entzuten, ez naholan esasuni, pila hori esan. Aizan entzuten. Etxin errepetizioa irazten da, ikusi orduentxe. Txaloa, gaur da neuren lehenengo
galtzen daben partidua. Berko guri da, gerri mototzia. Eskerra, ez nagola. Eskerretik, eskerra. Txerra zabalduko. Guriak, fisikoki gure guztotxua ongo de. Harina amaitzu da nahi. Ja, zardean kamara egin. Urizarre, ondo bazardo, nola. Honek asko ez da dela utzik eitzen. Ja, txirloiek azartezen dagoaz, kontu baitzen. Pelotetan be ikusi miko da, segorrizei pelota motela komeniako, ze faiago ez da. Baina pelota justizia izan du. Espatu da dela lengua kantua. Ez dakit pelota barrein izan dut. Zaga guztiz etorri, horda zaitza ikisera. Bai. Ordaz. Hain esan hartin ez da ikustik eta... Horre altuak dut, leku gorde goten ez da itxaso. Horre, makina bate, zima ez da nieto zuen makina. Olako harririk ez da, horrebote erun? Honek ez nagola, faietako asko, bera. Pelotari segurua. Maixe modu zuek amari, Dios. Eskerrezko magoen dago, ez nagola, beharra pelota. Urizarrek atzamarrozko larabatxu hortze, kantue, horri. Barden jotetu atzera, moztue bai, hau ez nagola, portantu. Da, Mujika, berane, Sancho Panza. Buena, asko da, paiago apenaz da. Berez eskerrutze da, baina eskumiaz be ondo, eskumiaz be bitxi bat. Bai. Baina, egixe, ez da dela ikusten, no? Hain garbi, Burdin epe asko uste datu, pelota bizizaz. Urizarrek errebotera bota. Bizizaz, Txirloian fondu ikusi niko da, zeleke klabe importantu gaur. Eixe, giro de muñeca txirloian, klabi zeleke be bai. Gero, itxuraz ez baina, gero amonta utxena da. Bai, txirloek itxin du, oso ondo eskuta da, hori eskerraz jota da benin ez da golpi erakusten amaia da. Azken momentu nimoten da giru eskumeko aldera, Mujika iminazko aldotzen izan. Eskutorraz joku, Bai. Ez dakizu, azken momentu arte, barrula kotzun, edo atza botako da. Azken momentu tak giru emototze, da zabala. Ja, hori zarre, eskumia berotzen azken da, rebote pare bat ikusi aldo guzti. Mujika jokaldi karakteristiku, barrura eskerraz. Bipar eta Urizarre, kanpora. Ez da idea txarra, baina. Ondo ikusi, baina...
Ez dakizenantzako, bi pareta aurten, bi pareta bota eta eskumeko paretago eskero, ja ez da tantu amaitxu da. Ez dileik rebotin. Lehen trinketin ez, amenetxe izan da beti da. Egin aurtenkoa hori asko alegin du haitzen jentie, beten dizi gatsa alegin hori, baina gero buena bizitzen. Giro eskertxan eskerraz botatako bipareta bai, urte den hau. Eskomiaz bota eta gaina aurrin hobi duzu, bestelan esker pareta atzetik bota eskero ez da ditzen protesatzen. Botu dugu da, ez lau laguna. Txirloi aurre mare, Pibek, rabote jak, geizkak, rabote xak. Ikusten horiak nabetan, azkenin baki se bastaten. Neni pinitx, a ver, vamos a ver. Hauxe ikusi gau, a ver, bideos. Ia, amenungo. Apa txirloi, lastia. Eureka. Ez ba? Uliza, regolpe itela emanako regotera, ezin. Benleko ditxik engatua eskagola, kamari behar duen da gaurre kopi txarrera hori. No. Horre, emote zaplasteko, madre de Dios. Hemen gaur zaplasteku zabala gaina, grabak eta puntute esan modun. Kamari mugiduko gapua ez, apur bat igual bai. Pelotari zei esker paretero joteko esamiko jatua igual, Geuri biharrik ez emoteko? Bai, Zua botateko, antola guztia, ba? Irune markaba jo. Bueno, partidu eukibegule moten dago entzat. Ea, mozinoi dagoen amaira arte. Txirloi aurra. Egixe aurten Giputxeke beste urtitan baino gehiago kostabako zela partidu rematetik izan dauden urteik honela. Aurten da esku sartzeko aukeri dauen hautxe hon beha. Ez da ize pasa baten. Bat di. La única re buena. Auki da, mugika txirroi txikitaka bizkaro baina. Beharra, pelotazioa. Urizarren eskumi bau de funtzionetan. Baina ez nagoela seguro. Defensie borrizen klabie. Nei tantu sarrako. Garra txirroi de Javi.
zidoaz. Urdin. Jos, errepikamen bidei ataka. Petxugi eta maionesi eta benga. Gaur gana. Petxugi hori zetu, ondo horregazutu. Eske, igese partido exhibición da, claro, basaltza, hor zier, da... Katxondo gehitxo ibili, baina gaur... gaur zer isu da, zurtu. Zer gatzua? Hori txirloi. Agil ikusten joat, Ikusi miko da, txirloia berre ikusten da, ben. Nik edo dut izan jokatzen, esan zen. Hau uste ma ez da gehiagoa. Enamuro ingana botatzen nire gulpit. Txirloi oso berandu arte pelotan ibili izan da, oinde frontoien beti, palazko gatzen, mutik akut eskerraz. Está bizkoape cómodo. Venga, va. A ver, txirloi animetan, gentie. Venga, txirlo, ia sakin gehitxua azartetan garen, arrimetan edo. Ia takadatxo inalda bien. Ezkerrantxo bar, kanpora. Gorrixen hartin alde asko data. Eitxaukat hori, atza botateko, urrengora atzera botateko, barra horia. Deskantzu edo aukitzen bada behaia aldotzeuen esan txirloiai. Laugarrena, gorrixen laugarrena. Opa, egibuzkoa, hone be, badi zeurra. Amenatzi enor baino nor. Urizar mujik, esnaola. Urizar esnaola. Txerro egie... Rebote garrixe. Urizarre. Esnaola, tranquil. Itxain da ondo. Ez da txarra. Mujika laguntza. Urizarren eskumeka bat arpeixen egaitza. Eneuke nahi. Marka darra. Iliako puria jota, hori lakakoa. Arek, esateko, dormir. Hasiera baten ez da moten, gorputzi gerra eta... Baina, emotu zuz, baina galantza. Horrek... Urizar jolasin da bil, baina... Momentuz gorrixek sendo. Gorrixek segidu da. Ondo txirloi epe. Defensan. Mujika bere jugade, doigun bire. Bire Urizarra. Mujika gauzea ase dute, eran ezka... Ez dago asko botate, ma hori bai. Moztue barrure askotan. Uxea bere jugada favoritu. Da partido hondi xatatotza. Gero, gaizka. Gero, elkarrekin abegira. Ona esan munduko fetxe. Horra. Lehen beholan txiki dut.
suerte, kasualea izan. Hori. Eskerrin padaute, baina Urizarrek ata pelotea. Egarra, txirroe deja izabala, Urizarri pelota garbixela batzea. Oinbe, beran, giro de muñeca. Hori ikusio goinbe, giro de muñeca. Vos. Cantadoras, no, Venga, Txirroe. Txirroe, sakera. Gehitxua lortzen da, Txirroek pixkat sakie baztertzea. Honek, Txirroe da Urizar bisek. Margien semengo ez defentziote zuen, zendi. Bai, partido makina bat jogalta alkarraz. Ondo sautzen dut. Baka, Mario Zirrena euren edali. Lazo eta Mario Zirrena, iroak edo. Hori, zera, Txosta. Venga, Giputxe sufritzen daz da, untxa aprobetxau dira. Dipar eta Txirroek, Mujika jau, ez da jau. Horre batzuk, honek mugikak bideokeo mugikak, eskatu dugu ba. Biarre paisi hori eskatuko da. Jugada garbixe bintxan bat ez dakit, ze eskatuko da. Honekin kontuz, Honek amaera arte, honek tantu egin bijakue, eure faia guztan. Honek edo ez dut irabazten, Zeme honek txapeldunek bideo egiten du. Ez dut irabazten, 6 urte parte galdu gareaz. Hori da. Egiz, Txapeldunak goxuan partido bat ez da galdu 3 urtekin. Bata kontu. Da, akordau, Giputxe deitzen duela, bat tolosati da besti Hernanitxik edorten bide. Markina, jokatza. Hori bai, ala, afizinu. Etorri gozti bat, hau ez da, beste muguteko errizia. Haino pasatotze beti, baina... Dana daukeu da? Dana. Earra, hombre! Ezker gantxue da aldeko bari musika. Eskumia... Momentuz, esango neuket Urizarren da partioanak ikusiota zela hori kanpenatun, da Txirroe gaur beste jugada ez topestan boteli beste partioetan. Topera da. Bai, garbi karri da betxetik, apaka gomiako lan Mujika eskuma, da Txirroe arrajatabla eruten dabe. Ez, gero, leure honitzen... Urizarra beste rebotat. Baina ez nahola berrez. Leure honitzen...
Ez da, erretz gaur hemen... Gola! Txelua ekende beran eskerra! Batako rei, hemen bebar, Zabalekua. Ez da lehenengo aldixe, gaur komodun ez naholak etaku kendutxule, baina partidu ordixe baino gerotxuak entzen izetxu. Asuntu paltziten danen, taku fuera. Zerua fresko ikuste gual, A ver, egixean. Arda bezue, Javier Randia. Auriza. Beti Auriza. Argazkize politxeak, Messi txeirutxo baina arte, dator urtin bedato zela. Martínez emigo eskola, gurixena, normal, favorito beti gurrixek, baina jentik argida, nire bazi. Hau da, hemen Santiago Bernardo Atletico bat da, hemen, ez da? Barri. Hor da, ez da gozo bengoen. Mucho! ¡Ay, Esquirro! Bai, hantuek, hemen... Etxeko irutu da, puntetan. Atan ondo. Hemen, batez be, komentariztie, ezen dira, parzial. Lesizko itxe, no? Bueno, beste bat, aznaula geru, mutukari eta zerua egon klapara. Tantua. No, gente poesía, hecho. No nos la abrite, no nos gente guichia. Itxuri egoni eskainitze, juteko inaugurata hori la breda, berak egitzen dut aurrena de partida ez dela. Hombre. Dubi pare, Javier, arek esate bat, dubi pare, Javier. Oin ez naholak, garra. Subia y venir a la buscan a chocolate, bursa, para
no zamatu bagaizka ba. Nikute. Bueno, hemen... Pizka, mikrofono matatu kio, igulor barra dugu. Darmo? Bai. Guk esan dugu, balizaren agaiko. Atzera. Oi. Mucho sola. Mariotan, bai. Hau Inde beran eskertxua zen. Venga. Bera, aitora gero eskorta zabala. Txapelketa edarra jugatuko, kako hemen lepo ziruzten. Baita, zazitu joan kato. Apurtu... Igese finala jugatu gane Holanda kontra. Bai. Sorbaldan eiban aberixi da opera hoi ben. Da pajan egon da. Bai. Aurten ez izen dago da, hemen da, lehene agirre pelotia probetan da, esate Bai, nik egot berro antolakuntzia zahar da, tornortin neba segundan apuntan lagatotzien, baina momentu zea. Ez dutela. Gero, atzotei, Oier Asumendi, atzotei. Hau, urtaz zutela egiteko, baina azken hau bitxarra egiteko osoago. Eskutako mini eta hemen dani modun, entrenau esik eskuk sufridu. Esku bari pala jabezak. Bai, baina... Lehen esagune, dana goxua, baina gero markoa jogatu eta urrengo jogatzeko problema. Goxua, amen datoz egon, amen datoz, iesuko da... Bueno, goxuako txapeldun bakarrak oin arte, lehengo maia bai. 2019 txikasak, goxuak, Hombre, urte pio honek hirugarrenin edo hasi zen? Neu Bonek, agirre. Baina goxua, beste izematauko ban, zuko irabazen duen. Ni zagireta, agirre giro base. Orduan izan goxua, baina pelota frantzesak ezagutzen akonek. Pelotien esan, modago, Nikolai eskazana, zelan dio. Erre goxu guzti baina. Morago eta malza do, ez izan zen. Horrekin pelotak izto batu bezala. Ez, haitxuloak ekarri ban behin entrenetako, baina ez... Marki gau, gaizka. Danak esan gau. Zer ikostu zauka gaizka? Bueno. Morokolo inoketxaki beran izena, da, iribe. Lire jakiko juek. Laka pipillo batzak, Laka zamiko, nire bengo zauka esango apalaka, ba. Bai. Vale, laka. Ni pesurik kare ditxu bierrin sori deitze, Agur bat, hemen antolakuntzako agur bat, mundu bat, Aiustia! Dani! Hane, txaito da, televizioen ez dugu izan. Televizioen, aurrero bat, urrengo izan dira, zerbezi. Publiko behar, jente pidu da, Aiustiarra. Bai. Legarra, etorria? Laka? Ez, lupez. Urizarre fallo, ostia. Urizarre gut. Untxe batxe bat pastan da dice urdinak, Bai. Ia, laster rekuperetan den.
Ali da bizkorren tanto egin da peloti aldatu edo eta barrio martxi hartzen da. Hemen jente mobil luztu dira, jente mobil luztu dira, ia gero txeran zokotetan. Gero txeran batzen. Epa! Ez nola kanponoto zun fallo da lehenengo peloti gul. Garbixe. Forzauako lehenengo peloti gul ikustote dena faeta. Nik irurtina ere ikustote faiotan. Sekulo honako pertsonaika. Eskerre eskuma bat fallo ez. Bai, berrogota. Ez da bota den, etxo bota den. Beti horrez. Bai. Iesko minatera kortaz. Bai, amaitxu partidu da, zer diripez? Mucho biarri, bez? Hau, nire idolu da. Haba, txerro da. Ia, sartetan da, sakia azkeitxu. Jantzi horik gana sakia. Bide doia. Deja de barron, ez da galdua, deja de berak da tampo. Dios! Ez, mire, garbi. Urizarre, kosta iakurtetea. Ez nahola geuri faietie. Gatx. Ez nahola kubridu asko. Hemen kontradizio, akabo bidala gaizka. Akabo aldan bitxardi. Bestelan... Laka. Urtete hartzen da, deitxuta, listo. Da Salvatore, torriota. Ba, ez dut ikusi. Ba, ez dakit. Egixa, urten distribuzio egixa, guztu batela graben eta hor toki gehixa gatu da graba bitxartin ikusteko jentik. Ba, baina gehixa guztu bai, hori izan bigarren parte, bai. Akorda, zigez? Jo. Mai bitxartin, ordenada, kamara egin, bueno. Baina hori behar da guztu, YouTubeen ikusi, igezko finalak eta... Mila visualizazio bestik. Gure kontorizak entzuten ez dait inorre gondan, baina... Miletik, gora, bai, esaz zupena da, hori, eta volumenak endu da, perri. Gatibu, sarri korte guztiok, Aurten? Aurten jo dute ondo paina. Goñinen lagun intimoka, Aurten jo dute ondo. Bai? Ixe hori auki joan, bisotzeko problema bete. No jodas. Saludos, Alex. Y esan, Luntxieme gozan, osan. Kantari bikaina eta personi dugu, ja. Bai. Beti humore honeko. Dorbe dinue etorteko dala. Gero emozo guzteko da. Halkon gari... Gas, nahi kenauke beran ez zarrez egon edo. Azte ben, lo da bronki botan. Bipar eta Eurizarrek heldu Mujika. Hautze topo. Bai, gatzen azelatzen, nahi. Gerbe gerbesin egin, ja? Ja, txerroeko kontzartu nahi dek. A ver, barru. Ekinu edarra. Ezin pasau baina. Ez nagoela boleia, ze. Eurizarra arriesga eta lartxu oinguen. Ez nagoela traba pixkateitze Urizarria parkamena eskatutze, baina Urizarrek esautze tranquiloteko ez da, ese paso. Parkatu dut eso? Galdu eskoz. Ire bazi eskodan aparkatzen dugu, baina partidu galdu eskera. Esto que ser pasada. Ire bazi betio garrota aparkatzi, hori.
Hori Holanda. Ni neuri hor, asko itxuko. Ia, pixkat urdinek iniziatibi barredo hartzen daben da. Partidu gorritzen hasia pixkat eta ia. Urizar baina zidan paseta bari bajatza geisha. Txirlode beste kantzetan hasidan edo ina barredo. Ya Txirlode. Hemen, ja, betxo zelao, jente... Betxo, hemen dago beste ilustre bat. Hemen dago beste ilustre bat, ja... Aina... Gande, betxik zuma betxikia. Hau ze, larrizko gazta. Honek munduko txapeldanak irazutze urten. Suizan, Suizatik harritxe urrezko mehai, honek Euskarrak gaztainak. Handik bai Euskal Herriko irazen da, barrio, bigarrenez, Euskal Herriko gaztari Martina zintzen, amengo urregaraiko arnazak hartuteko eguntzen gaztaia. Da, perfectamente giliarri asko duz, gana zantzen da, ez da, matematek suerti baduke, narruzko. Arruzko gaztaie erosteko suerti daukena, ikusiko zuzama disfruteko. Bueno, baina, emongo tzaunera eskerra, hemen ikusiko gauz. Azteko ez da ikusiko. Bueno, antzotegi hotela imukal, antzotegi hotela, asko sarrotegia, mugarri tabernia, eder tabernia, Goiti aurra, Islam, Opela, anaia kafeterizik, egun horretzonik kafi gozutan, anaia eta laugataz. Black Ball, bitxi goiko honek, inbertitzie, Black Ball, margia xemindarra. Xuri burdindegia, hau estiarra, hori margia xemingo poligonun da, nahi botzu, ferreterixako doz, una eta hori antxe. Ana hori guzina da, guapa izain ezuenok, lea pelukerizia margia xeminean, pelukerizia. Agarra, pelota Zurizarre. Euskal frenau itzepo, ezker paretak. Bi pareta. Ez nago lasain. Ai, emotze, altura barek. Trapu. Deja de barrule helduko da mugika. Hau elkaso, hau salto da, horre bergo. Pelotin motelduko juek honek. Bai, honek partido bakarren pelotan agazoko txue, irurek. Honek ez nago lako erana. Atzera da kendu. Gui momentun txerloi anuletan dabiz gorrixek, ez da benaiz hartzi jokun.
ez da ditu dauketan. Zurlo de fallo. Txapapera, Mairune. Eta gorrixek etorri die, ados ganan drogados. Etorritxuk azkenin behar. Bentajatxua zibili di baina, une gehasi daukida. Aspe zarrote dira. Hortzeza zen, gaur? Pentsau ez. Imitazio bai baina hobaz, urratu ez. Baki hori. Hori, berritxun no hori izakeri. Baki hori. Erra, pelota zuritarra. Zer reboteko zula, esnago la verana, buena. Uy. Eta bostan deixo jarraixen ez da? Bai. Zirloi barrio jokun aire. Honek iputxe gaxe auke, biztozuk ez dizeko, baina efektibu bai, buena eta segi eta... Bai. Ia horitzar. Mosto... Nahi baino bitxia bajatu. Ondo zauteko pelotia. Honaz pelotiak Urizarrep ezin da minikei. Ez dakit pelota barrerik galditzen da, baina tanto itxema dabe asiatatia izango zan horren. Naiz da eskutatik eixa sufrido, Xavier. a morir. Lehen esaten, bai. Lehune, iesko beran nahitzek zauztan. Harina enzaitan azki da, ondala? Txirloia pepesto eta urten baina kontratiempuki, bala. Hala ze jokatzen posten baten kontra sorbalde asko edo, eta sorbaldi molestizita gero pelotan hasi. Zelan zogori aiz, Ez, hemen ontxe esan da, zurromorruk dauzela, arginanok eskeniko etotzen txirroiai debutetako aukere. Non beranko ziren. Goine beranen, zelan do, goine estopa, aspe, prolege edo ez dakize sorti nahi dabe, eta bai, bulboa, gente geixak aukere hoin debutetako. Bai, zot. Normalmente no se dice Ez dakigu, zetan amaitxuko, oini gule mendik aurra kampeonatutan pareja naztaute edo, oza, jugadora naztaute edo ingo di, ikusi bier. Epa! Ez lagak eskerrak, bai! Oingo ez Negatu eragozpenak. Venga, untxea momentua. Haupa txirroi! Maire, temago. Bai, mago está Maire. Mago está Maire. Hemen laso martija ditzu, zi, baina ni pesto turizarre martija baino gitxua gototzen la pelotia, eskumeaz, osea... Egarra pelota zuen begutarrak, eskumia rebotea.
Earra pelotazu. Bi hori garrixe. Bai, benetan, Rebota ipesta hon. Zelago ostixi emotea. Alegin du baztertzen txirloi. Aztertu. Txirloi peino ya pixkate partiduan luzapen aigerten hasitxea, hola. bai, Hantxe da, hasi da burro bat. begiz ez daltzen azio. Bai. Begize, zabaldu ikusi ez dakit. Zabaldu bai. Bestu, bai. Babe. Ia, Urizarrek eustatzen. Hau Asunto da, gogorra. pelota aldatzen mozu orduantxaz, txarto. Patalataten, pataltxo, patalak jazti, gaurkuk pelota edarra di jokatzeko. Ondo ez nagoela, bezkumia ez. Laka. Ba. Laka. Interneta beraz funda, Azaren katxonda zeire botatotuz da. Homo iso benetan ba. Baina, entrenamento batzutan aurretik pein dauta, aurrin behar ondo maneketan dau peloti, Zabaldu eta jogape bai da, txiko patodo, esaten dana. Horrek, mutile duguna, Ba, hoxe. Da, hau organiza horretan, nahiz da jokatu hau organiza bat zinuden sartuta, epaien bidanin epaie, Hemen idea hozi. da. Aurten esan emida, gube urtetik urteik ez dengo ez da, organizazio aldetik, aurten ez ondo. Epaie geixa ondi eta asuntu asko, eta jenda torneu. Musika, goztatzen du, Xabierrek erdira. Kirloen eskerraz gaipanak. Zutunik. Gerrada, jauzteko modun maz. Bega, Kirloe, tanto gaixa. Eurizar! Amaitxuko etea, ontxe, Giputxen el reinado, amaitxuko etea. Ikusi, nira ondo. Lende bastante zeuzen dira. Bega, Kirloi. Pelotoso, latza rebote Eurizarrek. Ez da bakezi. Azkenin du, Martinerra garaide. José. Cuidado, José. Hane, Kirloie, altitxe, aitzaie. Bosteko moten. Hori eta jarriken ikusten. Psikolog, txirloi hor da bildane, saluetan da. Bo, Mikel, ostia, azkenin be, emotu imposibli izan da, baina azkenin be gure ekiputxei, bide bazten bortutzen zuen. Sufri dute baina, lortu zuen. Bai, partidu hori irarte aurretik goaen porrozun, da gero eurek zizibamente goa niogeto da, eta kantzau egiga, euren pelotiaz minizkue, da euren pentsau dez gendule irabazi behar, baina bueno, horre sozio lan egitu tanto batea malaguarrena, eta gero jak euren pelotiaz, da petzo gehitxe izengazena, eta hon, partidu eta hon. Horre, partido zuen zier zeu izesa apur bat antzan ipini da bezena kontrakuek, da zorionaz berretan egona eta dubi daukeu nahitxe ibilizaren peloti zabaleratzen apur bat ez nahola kamarian kontra guteko edo eskapadak izen di edo ze dino? Ba, pixkate, danetik izan, nahitxe okaitxo gatu baina ez da zuke jundi jatez, da bueno, hau zizan leko efektiboena eta Maritxo zentu Zelan lotu gure txirroi gaur formal etorteko, Baskaldut eta zentraute parte gure dozen izendok sekretu etorteko ekipu
giputxo irabazta. Esan duten gaur nire txinel goitegoan, goiak formal eutiko zaten, eta esemuteko bazkantza da hori, eta gaur estelarri bidea, kantoki bildu Eskerrik asko. Azte oso mentali dut, etorri zarelako edo zer baina, jokun topera sartzen hasi zaz, eta rematia bideko, oza, bihurri. Hori zen da taktiki, jarrizun etxetik. Enti pentsatean, Ubizarre belarri gaztea da parteo, ani fuesan biharra gehitzen horregatik, baina gaur demostra Ubizarre zau potenzial, finala jokatu dau, eskuk esain ondo eukitxe, eta bera irauntziko gau. Segi, uxizan estrategizi, emon. Bizi. Emon da, eskerraz gaur minen indok, zantzera hori, amaiera arte golpi eskutaute auki da, azken momentun eskerraz, tak, zabala botati, oixo, gire jugadea. Ez da, zeinak erakutitxe daukam, Azkan momentun edo aldan momentun. Momentu hori izin, jo. Ni ez da hori zelan da. ez da gizelan itxen duan beti izaten dut, baina lea arkibai guztik ez dut zeitu da danak, zen nahiko dut, txerroek irabazta. Oso derra hori ez da. Oso derra, da ia. Nik egitxe, sobrako ambientia ze gauza derra jogatzi, publikuk, Ez dakik zelako gogua, gaur esaten zuetan giputxe irebazitzen zuela. Mutilona dizen, baina ja apurrak kantzaute egon gaitxu eurek irabazten urku. bai. Eta bi giputxe gaina, gure aitzitxe, txerrozarra esan da modu, giputx bat joditeko lau bizkaitxar biarrei di, guk bi bideo jaitzago, posik. Entzun barik egon hori. Zoritxunak, zer irabazioa. Bueno, oin tartetxo bat hartuko, ontsa hasi badi berotzen, oin zego. Oin exibizinoko partidue, lehenengo sari banakete ingo dugu. Sari banakete den hostien, exibizinoko partidue. Ze partidu kau? Oini bigarrena Burberuaga Municibarkoakin, eta Zugai eta Uberen kontra jogatuko dago. Orduan, tartetxo bat hartuko dugu, eta lasta lorten.
Haben, haupa iluntzarriko dizue. Hemen aulestiarrak eta kamara ikusuen ez, haupa iluntzar da aulestin dauden mendi galandu bat, eleganti, eta taberni edo bai, taberni, ja, ez da investigatzen, mutilak! Alusin iluntzar da beste tabernai bada zabalik? Ubila? Bale, hemen dinue taberna biduzela zabalik aulestin. Ubila eta iluntzar. Bueno, honek haupa iluntzar, hor batzuko sari partide guztiak eta haupa. Ontxe, sari banaketiaz hasiko da. Eta sari banaketian ostin, sari banaketian ostin, eze bizinoko partide ikusiko. Eta hoxe, hemen sari pilo bat ikusten duz, hoxe beniko batzuet, a ver, suave. Hemen dabiz. Hemen daz gaurko sarixek. Hor dago, diru zain aitorra gero mezkorta. Eta gero,
Euskal Federazioen dauen itxaso Zubizarreta. Hor dago bezue, eta haule bost dauena ez zaitu urkixa estan. Ontxe, Toni Azpiazu, Eusko Pelotago lehendagarisek eta Mikel Goñik emongo ditue sarisek. Eta sarisek amaitxu dugu, Exibizinoko partidole jongo ba. Hemen da diz, kinela pilo bat indamen. Ja, no giroazi, itxuri, txirloide, aitzitxe zarrak, txirloidean aitzitxek azartau indau. Bera bilobiek, bilobi zein goan. Bat bintzeko azartu dugu, 13 eta 18 ipini dugu, bere lobian alde. Eta bere kuadrilako bate berakutzi hoste papela. Eta arepe 13 eta 18 ibaik. Hau, ambulantzietako gidarixe da. Eta honepe, beran lagunan alde indaue apostue, da betxo zelan dinkontue. Aitzitxeketako harriakuek, bintzet azartu daude. Ez dakitena da, ia sarixe sinintza izango da. Hemen atzalde darra, ontxe buelta ateitxak honaz hemen armailen atzeko aldetik. Da gentide bastarra jente da. Hemen atzien tabernatxue, topera, kampuen be jentit topera, YouTubetik ikusi behar, ez da tokirik. Hemen Euskal Federazioko estatuetan itxasoa eta esan bikotza, armailak depineko dira, hemen margia semengo porto txikixea. Hemen bat, 13 eta 18. Hone zela depineko bat, zazpi beratzi. Amigo. Claro. Bai, hemen kinelape egin di, eta kineletan da, partidu erdixen, azartetan da benak, Anto Beraji, horrepe sarixoka. Zer bidaz, mate giroazi dago, eta zer pixek azartu iso. Zei behatzi eta zazpi ez, bost behatzi legeixo batu da. Ostra, justo, ostan, Ia zeinan, Ibai, ez, zetxer, aitzitxek. Bueno, berak ez dakitxe, baina txerloiek lehenengo mailako finala irabazi. Da aitzitxe kineli, azartau? Markia gero, Bale, pozik gongo, Mate gehitxoa, bai. Abel Calvo Arreta, Txontxa ikusik aia enfoketen dugun kinelian irabazlie, berake jakinez arren. Txerloi non eskutagoaz? Hortxe, ondo ba? Ale zurkixa. Txapelketa garrain dau, eskutik ibili da txarto. Hau, helikaudan aditu, Ale zurkixa. Hemen ikustu zua, eskapo dau. Kamari baino bizkorro da. Hemen, alkondara kuadro dunaz dauna. Eta... Hemen egiro darra, datorren urtin etortek eukiestu zuen, hor? Ba, egizue. Hemen, haule estiarrak, zaritxek eriteko preskazak, metxeru bezu, metxeru.
Da, zeitz, nortzu da bai eusarren? Osta, atxili, urtitan etxoat ikusi? Ze, gruakin zeitzeok, o... Gruakin... Hori bai? Bueno, baha, atxili urtitan etxoat ikusi, gorantxak, da... Txaito be... Txaito lehenko baten ikusi nagoan, bai? Bai, oin tasista. Bai, Inzargo tarran zauzen danoi, eskuminek, gu gorantziak esate baina, oinez, gorantziak esate baina, eskuminek ez da, eskuminek gaur jokatu da emate, eskuminek, mek, abezo. Bai. Bueno, ontxe, sari banak edia, zehasi biga, ega tonto gerixak esati lagotzau, o lagotzep, eta, bai. Lehenengo eta behin hasiko da, adi danok, adi, kontu kontetako giroa, adi, sari errazetan. Sartu bideo baina. Zardakapien lehenengo partidu txai, goñi faltadatu, goñi itorteko sari banaketa. Bai. Mikel Goñi. Sari banaketara etorri mesedez, Mikel Goñi. Lehenengo partiduko kiniel irabazenak Zardakaki. Eta bigarren partiduko, primerako kiniel irabazenak Zardakaki eta Euskal Selekzioko Nekixen. Sí, saca foto también. Lehenengo kiniel irabazenak. Lehenengo partiduko kiniel irabazenak. Ja, Agirre, ipinik, kamari da, orduan, apurratik nio apurtxatu hona begire ipinik, kamarik hartzeko lan apurtxatu lan ipinik, bale? Ez, Agirre, bertan baina hona begire. Lehenengo partiduko kinielik Zardakaki. Vale, quinta más. ¡Qué alegría, qué alboroto! ¡Piloto! ¡Qué guay! ¡Le ha tocado una red! ¡Ay! Venga, así como va. ¡Lehenengo! ¿Sarionas? Zardaukaja erakatzeko. Eta... hau da, zetalisa... Amar mile erunda larota maze. Bat puntza, bat beratzi sei. Bat puntza, bat beratzi sei. 1-0-1-5-6. Han zego, han 9-6. Zatzezu bai, bai. Eta? Bai. Amen! Mikel Goñi da! Lehenengo sarixe! Ole! Amen!
Zorizona, Benurri. Zardakaki, eta Euskal Selekzioko nik ise. Baina eto. Lemi ordu. Baina izateko. Boi. Euskal Selekzioko nik ise eta Zardakaki nokengo da. Sigue presentando tu jugador. Mira, bate bat egiteko. Hor. Ibai, ez. Urriña batuek eta dago, Urriña batuek. Baki. Bentxo, kasualiari. Lehenengo, borrako zozketi zeinek azartau. Beran kuarrilako bat eta beran haitxitxe bili urminen. Eta zeinek azartau dago. Txirloie, haitxitzek. Lobian anekin hori konfizantzi, Txapeldonen kontra amairuelako zitzuela izan, eta izan. Amen. Mikel Goña, argazkitzuen. Bai, bale. Bueno, zorizona txirloitarrei. Gaur danak irabazi dabe. Aitxe, da oizbu. Aitxe ibino oizbu. Oizbu gebe nahi honek. Bueno, oine... A ver, okerreko papelai behitzuzete, Hasiko bigarren mailako sari banaketiaz. Bigarren mailan. Ja, buru falletan aziatea. Itxaso. Ber, esan hasi? Bigarren mailako. Azpitxapeldune, Bueno, txalo bat sartu diguze. Bigarren mailako azpitxapeldune. Marinote. Aurrelari bikaine, gaur egon donen azkautzion. Ja, itzartzure, amile, aurritza! Berean atzeko partien, Arrue, partidue, azeran ez da egun hauti, baina gero, zekaitera, antizatxorri! Errak irunak ez dugu, notak ez dugu dine. Zorizonak, zerreketa hona indabe, agurre, ez da aziran jaskotzu urten dabe, eta... Baina, bueno, aurreko gotu ez da, gandisa. Da hoi, bueno, bigarren mailako txamelo zeintzu gotu di. Aiuzia denek, aiuzia da, askotu dira, Ja, Anikura! Anta Bizkorra! One! Elton! Txabela, ebineutzen Miguelek! Eta, bere atzelari, Beñat Atalo! Beñat Arreta, baina, ono! Argia xeme, atano desezautzen dugune. Zorizona, bizoi. Toni, eskupelota da, lehendakari zer, Mikel Oña, zerretatu. Hau, posa,
Bueno, da oine pasokoa lehenengo mailako sari banaketara. Bai. Agirre. Desenchufa algo sano. Agirre, betxu ania desentxufo dudan edo. Bai. Bale. Haue, altagoza, tabernian nonduta hori altagoza tabernian. Bueno, oye, lehenengo mailako sari banaketiak zirikoa. Bigarren, azpitxak bendu zeitzu bat pelotari pilitainik azkeneko urte bizetan aurten den partido bat bezala galdu, finalak endute. Pelotari oso erantzatun urtinoia barrio mamerik usteko aukera duko. Alde batetik, publika, eskerkikaine, urtzitxe etxen da dena. Eta bere azera bizen, ez nagoa. Eskerkikaine dukoari, esakiz, ikustiko. Beti garri. Zorizonak ez dure, aurten intzenesko txaldenetik lan urte horrek. Eta, bueno, natura horti ikusiko harileko. Amaitzeko, eskeizkian aurretik, zeizan hau da. Lehenengo mailako txapeldu nautixe, mutile, bera. Aitzitxe, beraz konfixantzioke, azarto baina, zileran bigarren zeinek, beranko arribako bat, ibai bigarren libre. Beraz, zinezko, eta hortxe urreuran onda. Iroardi, aurrelaritzen, Xavier Txirloi! Eta berantzeko partizei jokatu da. Gole bartarra, Martinen oso izagune, Iker Orita! Hone, eskuman dauken tangeraz, gaurre, gara domina dutxo. Argazki ikusgarrizen, Toni Azpiazu, Mikel Orita, Xavier Txirloi eta Mikel Oñez. Eta hori, danokia, Azabel, Agirre, danak argazki bat daukarraz. Argazki bat daukarraz. Hora. Aurteko argazki elegantie. Eta, bueno, partido biorekin asko ikusten dugu. Eta, gutxe, zinoko partido ikusten dugu. Ezibizi, baina espertu gana markatu dugu da, neka. Musika pixkataz lagako zaitxo peruketa azazoien, aztixo pesue komuna duteko, zizarra zadeien, atzon taberna dut, trago hartu, bati, iru, lau ez, zizkotiko zaien. Eta ontsa arte.
Gaizka, txain, aldrebez daugaz, finitxo honek izena da. Egon, Bai. Aldrebez finitxo. Zugai gure. Egon, segundo bate. Txarte finitxo da. Hemen ikusten, Mikel Goñi bigarna. Beste barik, kontxe. Ja, ezingo partida hasiko da. Eio! Amen datu! Azkengo partideko protagonistak. Zentzu dune, galdoren edo Zugai eta Ume Gorrizko. Eta urrinezko gano ikusi guztia gune bete. Mikel Goñi bigarrena. Eta bere buskartzai gaukuen. Iñakito Urberoa. Ia, Xavier Peño Gora. Eta Xakie Urri, Mikel Goñi betako da. Xakie. Ia, dago, gontu deskurretu partio honega. Bai, Piño. Bueno, beste partido, gana sortzire izan de, baina honek gogorra bide, eta gogoreta dire izango honen partidue. Amena kumuletan da besak honen. Atiriot, hostian bizi zara.
Hori, marrengo. Itxi. Zein, Amazortzire kontuan hartu dugu eta bide. Vale, Kinerak amazortzire izela, amazortzire Orduan, Kinerak amazortzire kontuan hartu dugu eta bide. A ver, parkatu, Mikel, zain. Barna, gero, deskantzun esan da listo. O esan bardin besan aldoka. Hemen partido ordinar da postu gondi, Bueno, hasiako gure partido estelarra. Hortxe zeuskeri. Tranqui, buen partidos, disfrutalo. Gozatu. Gorri momentu segurrian hasi diz hori. Egurrian. Eizaten nahi gozio, ez da izaten. Bai. Gorri bat eta gapez. Gube, honek biharrine, desburrozita, honek indarra. Desburrozetan, honek biharrine indarra. Gero, galanta, eso. Chico, pa todo. Eureko harriako ez topa. Bai, ba. Hau deportean eta handogona. Zestu emote matzek, zestu daz behondo. Palie, eskuz. Eta... Goñik bipareta kanpora. Bipareta... Gaserretzen, a ver. Erneko gor, igesak hortaz, jota aurrego kamaria imozen guztika ia gaur. Igez esan beran egun ikonen izen da, ber, gaurre, seguramente nahiko daue, hori arantzik endo. Eta eskumeaz lurra inaki. Hori gutxo bat ikusi arre. Ubek, esan duana, Ubek etxoa antxin kontra Ubek zizelan, ezko? Bai. Eta gora, Iñakiko, oingoen, eskomeaz gora. Bai, kuarrian ondala urte batzuk, aposto bat egon zan. Patak oinez, bai, bai, aposto... Urregaraido, gamengo... Urregaraido, Santa Juni Bormintxa. Urregaraido, Santa Juni. Bai, baina Ermintxa artea. Ermintxa, busora ez? Ba, ez da, ba. Buzoio, que urregaraido. Berezuan, hogetala ordu barrun, hasi da ia zein... Hankaz, da besti bizikleta. Da gero beti pasten dana, apostu gondo espezifika ezik, ba gero problemak egote txuk, da hogetala ordu den luzetu hartu, da gero empatin amaitxu zen, ze tontorra bardin eguen, pixek. Ordu naiz da, bizikleta dunek bajatu da atza ostabeigoten hasi, metro geixa ibana bizikleta dunek, baina tontorra bisek kantia dugu alegaen, da orduan, tablas amaitxu zen apostu. Ambala, harri geixego! Upako, Goñi, efektua motzeta.
Apostu ikusten niego nintzen saso harta maiena kortan, ama lau bider, edo ama bider gontzin. Amasei izan? Ena gorta. Ez que hori ondala hogei urte dizu zen. Antxi pelo joan ez. Antxi lota. Ube gloripez. Gero jaik izan ine. Tio que esnatu banen, espagoi da besti irealen lau bider geixo egon jogeta. Meka buen dios. Biziketi hartu da martxa. Da ube gloripen barik. Igo da bagatu gatu barik. V bajauga, nik hori, biharrin be V bajauga, pa. Esto konako da, personaje, galanta. Sonozarra, V. Figura, jende, figura. Aitxe, izen diko baina, V honek ez, Etxe, hau luzie eta hierra, hau txaparra da, hau mugarri zelako, Han txapa hau eskerra, zegoen. Xapara hauen pelota zuen, kantue, orden. Bost eta bat, ez da? Bat eta bost, bai. Nik goñi eskualden fintxua ikustot, ez dakit, kirol gehitxua etxen da bien, edo igulen, pesibizio gehitxe moten hasiko zan edo, baina eskualden hau ondo ikustot. Ligerua. Kamiseta kolore bat ez da, apostu bihuel ez da, beste bat ez da zen. Mikel Gorri zatorra, zera sanditzela nahi zuen baina. Bertan ipilitxa gomogun. Claro, neixoen kolore desberdinen jogatu. Ez ez zinena txutxa Gaizka, Mikel Azio gerrezetan. Bai, ez da brillu edo, fokuk edo, ez da peloti ondo ikusi da. Gere esan, deskantzuna dago. Ez, kolori barik itzenak inengo da, listo. Kolori baina, eure gorrizko bai, urbinez badaz, barrena, bai, horrek. Bertan izan daik initzen dugu? Apelota. Goñik ep. Zeharra, esker zeharra ez. Esker zeharra. Betxu, zeharra ez odein. Zeharra, Zeharra, Marginen da, bil semea. Oier zeharra semea, Marginen semingo pelota eskolan da bil jogatzen. Da gaina ondo, ez da itxaso. Lehun, zeure semiaz baina, ez dugu irazi kanporatu mundo. Bueno, Gente artera junda bingun da. tanto orden. Orden. Lehen esadone. Aldi ben, Nash. Nash, zane da bizena. Nashek. Zeuriek. Nash albizko da Oier, Beñat. Babe goñi. Sake zitala. Baina boleia zezua dik. Gol ondo. Galdo iniz. Ba. Iñakito delantero zena urteako baina. Fallo. Bipareta aleginen. Cabello, se las da, sobre eso. Digaztias. Bai, hori sarra hori kantia. Da gaina erdera. Alkondari esaten mozten bueno, baina. Aurrego, kamari ella kantzetan nazio. Peloti atzera, opa. Ube geharra sartzen azu eskumeaz. Barrure, Mikel Ezola. Tikitakan nahi zaurren. Da goñi dejabe dakatu.
Baina, naiz da, tanto egin ez da gustora gure Mikel. Han, esplikazio kontxe, abiz, taktiki pentsata. Taktiki, Miguel, saki, Sake falti itxeko, ez da itxi bat, bier. Hain, eskerra zut. Estabil, pelota, ondo koloketan, Klasi nabilda, ez dakit, zea. Esto gerretza. Hemen, Euskal Telebistan tekniki mantentzi, esto. Bai. Hango euskalkixeket mantentzi da, kamaren kalea nivel alto daukegu. Bai, high level. Erra pelota soinakitok. Hasi da, apur bat eskumeaz, berabe, libreta. Bai, Iñaki hasia soltetan. Baina, gure postura peleantik zeukez, ba. Beti gora, tak. Ilusio que pego sol baino. Eskerra eskuma gaina mototzea. Eta baloncesto no hecho gobatu sekula? Ez, baina haixe falta izako bakarrik. Da, Zubadipe, torneo guztia atzetik jokatu du, da gaur aurretik ipini da. Miguelek gora. Zubadik, kanporato guztia atzetik jokatu du, Bai. da gaur delantero. Hori be, txiko pato. Bai. Hori be, bardin, jokatzeko bai aurren da bai atzen. Zinena? Komodina. Epa, pasa, oengu luze egi. Bai, pasa falta. Txepidazo. Kamponato guztien pasa falta izen data. Gentia, hori deskoncertautea, kamponato guztien sake falta izen data. Partido bere. Peaurra taba. Hemen, goxingo txazitzea zaka, hemen, Goxingo txat atzot... Traba ere! Mobite honi, ze! Baina, beraz traba gauda! Hola. Ostra, ja. Atrankas y abarrankas esaten dena, baina urdin gaurra. Goñiri, frontoie txikitsu gatuako da emoten dago. Igez behar gota gozta izan da, gota gozta bion? Beste lan posmitun partu nahi za, eta igul ba, luzetu bier. Zabe da Carmen Betxurri gure peligrosu da. Gora. Eta gora hori be... Eta... Bueno. Igez be gota goztan gatu zen. Igez be luzetu izuan. Aurrego kamari, laka, aurrego kamari, kantzau jok, nekatu. Bateri bari batu da. Nekau indek. Ez, bateri barik ez baina. Hainbeste gente da, sarie, petautzen da.
Oingun Ube Txamabera. Kantu urdin. Eitxasu ondo zemat, 5-13. 5-13, markagailuen. Miguel, ja. Horren belarri ondo, ez da gozo izan bihar ba. Esto nahi ez eskerra, eskomeaz. Hori horretan ambidiestro, bixekin kristolo sartenazo. Hori Iñakito. Gure zua diondi, zerretxen hasi betxako egin. A ber, eskat tantuko gortzen den. Zuari gaurten zinaz jokatuko gaizka. Muñoz gurenaz. Da, etxuek giroa zi? Horre... Semifinaletan hori egon zan. Hankapetik! Goinik hankapetik. Ja, Iñakito, una. Haue... Tato Arruixea! Eta bere ordez etorri zen Antxia. Antxia pelotaritzela izendakua, debuteta esan heldu, baina afizionauetan partido pio irabaztxekut, kampeonato dadanak, da arek atzetik jogatuan, da partido disputau izen zen, da azkenen Antxiak eta irabaz. Bestelan, txartelago kandidatu zen. Aurro kamarik akuariz erajo. Ota, betxo, hain zelan ikustena. Lekitxon ezaten ez, auri txabal. Venga, hori du, Erra, pelota. Goixek, ostostan librau. Mikele, bajatu. Kontrara zuen Mikelek. Mikel, barru daukez. Mi pareta. Mikelek... Kanpotik errezi guztok. Bai, agaba. Hemen jarritxe. Aurrelari bizi da. Kanpotik errezi guztok, gero barrune, Zuarik eskerran txapala. Txap. Imagina, hona mitxartzen. Hori. Gaur egun indana irudizio. Gaur egun indana. Una imagen vale más que 1000 palabras. Gaur egun, onaizeti baino, garrantzitzu edo. Hori. Gorri... Markagailu ondo jarraia tengo mintzat. Bega. Gorri xe ditxuke, poderra hundikuk eta urdinek dantzan dabiz. Gora, oigo nue. Pelota baztertu da, gora. Bai, publikoen da bai geuk. Atxon deuk, que no falte. Hone itxo jaupak. Goñi izakera. Lehen Goñi bi pintxekoan, gaur Mikel Goñi. Bai. Arrik ebota bijo peloti, ez. Ondo bota jopa. Usten ondio, Soria. Zugai, abesti izan ezauk, ire launa, besti? Ue. Ez, Zugai pareke. Muñoz Guren. Arepes. Muñoz Guren, igez da betorte zuan, Domekako erropan. Izarri digetxo. Ari, ulak. Hane, antxian da kontrako semifinalin mekagondio zeharra bota zan arepe. Bai, Pelota ezin kolokaut eta... Eldo! Defensa rondo Mikel Oingun. Baina gire. Hori beta. Ega ube. Edun. Iñak jazera. Hori tranquilidad diaz. Tamba. Haue... Zera, Zer, partidu zera, nire telebiz... Ni hemen. Partidu hemen.
Ez dakit. Nik egizan, ja, konturatu etxaixat. Bizti bajatu edo semi jokatzen da, nire jota pelota gana barrun ikuste gitzua. Bai. Hori Valverdek esaten da moduen, yo todo lo veo a favor de mi equipo, bai, Barden. Dana semian alde, dana buena, eta... Semi taloi, bai, bixe. Eta Valverde lagaitzen da, bela, eta... Bai. Bizte hongazo, egoi esaz Valverdiztie. Nik ja usaintzen eban egiz esan ikustxe, aurten urtie zelan jundan. Da Valverde beti zen da jakitzen da bena, Rosa aldebidan, hori da. Txiki estilo bierren, arek egerten da benen ontsa momento, ospa eta beste bat etorri da izela. Da ni pestot ondo itxen da bela beste. Oina ber, zeinek hartzen daen. Realai kontri duteko materatzi edo. Zue materatzo, garleixeko materatzi. Edarra izan fitxagia, realak, Zer, bigarren zakia. Bera galan dino. Era un kontri. Pulsio izata esan. Zapelketan pasa falta izauk, oin arte. Baina, bueno, Han, xarmanki pausatua hori barronda tanto. Txak. bueno, horre, haben pantalla enbestalin dugu zenak, ez da izan, zean mintze, hauen, sos. Hori, Mikel, ja! Eta huena txapapera, kaina, azken hau tanto bizi ez da punto urdine. Amos, eta man, hori da. Bai, parkatu, baina, bueno. Hemen gauza asko goz batera itxeko, eta ez da erretza... Mikel sakera. Fallaue letxos, Hemen frontoen ez dakabitzen da, normalen asko gutagoz gora, baina horretxik alegintzen da frontizer dixen goten. Baina aire librin, oza, tetxo librin frontoie izen eskero, zagerue, baina de kategoria. Kategoria, oie. No, ara pelota zuen. Esan bida, VB kanpeoia izendako dala. Giputxek ere hemen torneo jokatzen hasi aurretik, Muñoz guren hase primerako txapela ataban. Da, sekulo inokein ez da bena. Lehen gurtien segundi neuaz jogatuan da galduan finala. Da hurren gurtien Muñoz guren az primerie txapela eta arrapaiko ere. Segundi galdu da primeri irabazi. Da, guinik txapapel. Baina, sakitaten da eskundin gaina. Baina hor klabi betiok ondo jokatzen da benai molestau ez. Barre baina, saki, berai, eta esategun, Saki buena, hoxe da objetibo, saki buena y no molestar. Da horraz listo. Askotan, aixerak, txerloiepe askotan ez eusko aurten, nik saki atzada aurizar, venga. Dale. Gaur berape hijok, baina... Kanbora. Askotan... Zure parega txapelune asko jokatzen da, bakirrak, Amena.
Ontxe. Aizein, eske, hori. Hau. Aurrin tekitakan, txapotza ez da entzun? Utze, atzamarra. Oigo, hemen egiz esan bera, atzamarraz kriston utzen dago nik, da txapik, da, epai buena mondau. Hemen dara kontau bera. Habe, gauza golande. Txapi entzun da, zela itxek entzun da txapi. Baina goinik arpeitik aldatu ez da goina. Kara de poker totala. Berritxune holakoak izan, marrille. Epa, oigunaz. Idei hona izan. Amazazpi txamabi, da. Ez gai txarto. Urratu di urdinak, baina azkenin beha gorri sepadoiz. Oxe txintxietu por partida doble. Venga, Mikel! Oxe txapi egoten da, bako txintantu emon ezkero, partioa maitxuta. Apa, Mikel! Errezetan nahi, errezau. Galtzi guzteu ez, gaizka. Ba, hori inoi ez jago guztan, hori galtzi. Esan bai, partizipeti eta lagunek eitxita hori dala, baina... Bai. Guzurra, danak irebazti nahi. Bolei esagala, baina txapapera ezubadik. Amak esate joan, guzurre, zurre nondu nazurre. Horino zentzok? Bai, egixe... Nik beste dana jakixan. Egia la gezurra, begi bien artean sudurra. Eta heldu zubai Mikel Egerre, Gainakito, horiok eta... Eta zubai goimun perfecto. Zubai, ontxe azken bizi. Hau, gozamena. Hau dok partido de empresa, esaten dana. Amaer artea, empatien. Gaur egoni, labriten nahi ben, labitxu nahi perrian. Unaxe? Tak. Amazazpi txamaboz. Hemen hori eta Gaurre, iez baina zertu bizala zabi, Iez esan aukie eguna. Bueno, gaurre... Ja urratu di, bata, Bata. Euk esan dena, partida enpresa. Zubai, barbe, Iñakito.
Iñakito jogun sartzen hasi da, ja utz gutxia eta... Ana, bipareta. Ipareta, Zugade, Goñi Barrio Zabala, eta... Baina koloriko, al revés di. Han Botiero, Mikelen Botiero antxe. Mikelen Botiero txirlo etorreako dia parte de bulti moten laguntzatzen. Da gora. Iñakitok txirlo iri. Kineretan 18-17, ointabire jarraitzeko da, baina Kineri 18-17. Segi, zuen mulda, ondo zaizera. Hasieran ipinitxeko mon. Sake zitala. Agirre, kolorik alrebez izenbiko destakinelara horrako. Ez? Untxe usan modun? Polemika, polemika. Bietorreko de baina. Bietorreko de partidu. Gaizka, txintxa. Horra, bereze goñi jogatu bidan gorrizko, baina azkenegotan suerte txarra emozena eta bera urdin duela. Eta, claro, Kineli kolorik alrebez. Kinelan kolorik alrebez da, ordune, amene, bueno, Zo zein geu. berritxun barren da. Mikel, ja. Horreu, erremangue. 18, ados, Jan Andreok, ados. Entera bordoko. Bai. Agirre, kinelan no daukez. Kinelan no daukez, papez. Karo, ekarri horrek... Hori ez dut bola, garri xe izena. Txuntxera, oitale. Erra peloti alt. Barra eskatu du, Betxoitzu bedala, egola. Amer... Mare due arrate hau, eta Josuak, eure dukiez. Azpa, eure ezagutu. Nik amene... Ni bestu eta hemen bertan egun federazio eskatu bidean kizola Bau ez, barri gorrizek, bau ez. Gatsaina, olo partidu zarrize, meni behia marginan. Margina, xebein, Jas, hola berririk, Zabel. Baina, hain partio gehiago da, zoratuko, zain beste, kamara arten. Ike zai, baina, ez da kamari, sonido, Bile eus gauza. kontu kontau, kantadora. Bai, horre txik eziaku kontu kontetako asko eskatu ez ere. Hore, hoxea, gitzien aldo eskuen eskatu, hoxea. Bai, goñelo, barrun itxi. Oigo naz, oigo. Mikelek epaia begirako ligalopta, epa! Errepikapena, period. Ez da zueko izizue. Epa, txerro elazte altzadu da asientu lagatu. Goñi, empaile, baina. Danak bire altzautxu lezango da, igual, baina kontra dixu,
Gaur benetan, jauain egoti baino nahixa, mitxot. Duelpez. Etxak diroi gau. Etxa diroi. Bueno. Esto da, mundon. Emeretzi. ¡Ah, Mikel! Venga. Hori estalze horra izateko pikailu eta esatako horrei biparetak. Anan, dejadatxu Mikelek, zua egora. Osea, Xabierri, eskizei probetu hori gotzau. Pikailu eta euskeraz. Han lurra bata, Mikel lurra, han ugetarra gainetik pasama eixa. Han dejadatxu Mikelek, da, zua di kontrara zuen nahi ba, baina, bai. A2 es A20, ya, A20, baina. A20. Hogeita ikuan zati bat, No vale. Pako baten ez da irabazle. Gure Mikel ez du ikusteu. Amendaz, Antzaute, txirloia espliketan, Ez du. Se mida ben espliketan horra del, baina. Txirloiek ezagutzen. Kampeoiek bestiai. Ike den euri kaso. Bai ba. Ike den euri kaso. Neure. Irabaziko. Ja, bizontak eta. Amen, sakera. Epa. Aurreko kamari, kantzau jo barri du. Nekau indek. Gure zua di alegintzen dabil, atakien, baina momentu ze estabile, inspiraute. Nahiko indo, keinu, ego, Iñakito. Oigo pipareta, oigo nipe. Usaindu ez dagoen matxalo gotak itxu. Ilusar tabernako beposi gongo dira, Iñakito ondo jogatzen da. Ilusarren beposi gongo dira. Zerbez, Zero. Hemen azkenengo zaki, Iñakito beron, Ube. Doinek eskerra zamba. Ubeke bilurre euke kozetako, Ube, Abel, a medio gas, esaten dana. Ba, erdik. Partido de empresa, sore. Gero. Ba... Hemen, epaile dino, 25 ezin dala luzetu. Berandutu ingoa lata da. Hile edo bizi, azken tantu da. Eta nahintzen dena Marriak zenien pello da. Mundu historizan egon dan eskupelotako entrenadori. Aia, gaua. Gaude! Labriten terdixoku jakamen. Da, entra dipez, de balde. Anan, gozatu da. Mucho! Ube, ez da gozau. Inakeo, mucho! Pega, rebotera! Ingune mote, Iñaki.
Erun honek, zuaik, Hankapetik aldendu, baina zenoi bomba goieta. eta goni ezi. Bueno, bat, zuaik eta hauek irazia de hori, eta hori. Bueno, oine Gineli iraziaren izenak izango dugu. Eta gero, oro garritxo bat emongo jakue, gaur, parte hartu da ben. Ezi horien, parte hartu da ben, no pelotari zen. Ia ba, gutxe ikusten gau, Ankuluk eta bide, ia nuna zartu dagoen. Ikusten zuen, gentie, azkarrak. Datorren urterako, badakizue, etorri Martina Zediko dorsua finalela. Bueno, igulo, haiz etorkiz, da? Eitazo? Ze, denbe kabitzen ere da, pantali bene gau, pantali handiak bene gau kampuen. Bueno, akorda musikatxua zamen taberni dauka, batzu jo, eskupeletoi lagundu, eta... Arroyo, Vale. Apagaye, chirloy. Chirloy. Anda. Chirloy. Mira mi nereye Sezan? Selam ya. Llegó Yane y la vacía se llegó con la bueno, honek txatorri hau bat,
Bai. Txaini, gozta, niga bitxote. Amar Miguel, Laura Bingo! Zein irasiko da Igorri Arzaitxakor eta historizan egon da artizia eta igur berara itxe obizan edik ezan, haitxe esan mundiala berara, Ba, Igorri lordik irasio gutxe gogotza zarixe Igor hau bizan Aitor, antolatu da zari banak edo hori, bai. Aitor agirre bizkorta antolatzaile mote Igor edordiri zarixe Igor edordiri arditxakurretan artistie eta hon, emotza, itxaso, ez egon egon, bueno, detaietzu emotza, señorien, parte hartu dabe, lau pelotari zei, Agirre, zeintzuei lehenengo, bueno, lehenengo, emotza, oparitzue, amendagoz, azu, pelotari garrak, partido, ikusgarri zemozko duenak, gaizkan izan da, partido enpresa. Baina, bueno, hori dira bizkat, agirre, eta hori guztazue itxaso eskartera zinoko partei bat eta Aitor Agirre bezkorta Mosuako txapelete antolatzen da bera eta beste aldetik beste hori bat dugu Eke Goñi Rati daukau Eke Goñi eta Iñakito Urbelaba Beran erritzen Iruntzar taberna Makino bate lau modelo ere Iñaki, saludo pa Iruntzarkuen eta bueno, besti Eskerrik asko eta musikia tope.
Eskerrik asko, etorri zaren danoi, eta hon, hemen txostane, kantu zeinke, idarixe, nahi beste, eta ondo pasau, urrengo arte. Bai. Eta bueno, beste ibarik, agur bero bat, stream bidez ikusi gaitxu zuen daroi. Eskerrik asko, placer bat izan da zuei, hiru partido zolarri honek retransmititzi edo komenteti, eta urrengo arte. Datorren urtien, barrio hemen egongoa. Ondo izan, ondo pasau eta horre ganau.